esamoldeak. Zenbait euskal esamolde eta bere esanahia edo erabilera aurkeztuko ditugu. Ararra jo, zer nahi du esan, norbaiti burla egin erosiria sartu, iseka egin torrufatu. Zuzendari izendatu zaituztela, ikaslea bazara niri ararra jotzen ari zara. Antxarrak ferratxera joan. Norbait kanpora botatzeko erabiltzen da. Ikasi nahi dut eta denbora osoan zure jokoarekin eragozten dirazu. Zoaz antxarrak ferratxera, zozoak beleari ipurbeltz. Pertsona batek beste bati benetan biak duten akatsa loparatzen diola. Adierazteko erabiltzen da. Gehiago ikasi behar dudala esaten didazu. Eta zeuk ere azterketa txarto egin duzu. Zozoak beleari ipurbeltz. Esne mamitan bizi edo egon. Aberastasun edo zoriontasun handia adierazteko erabiltzen da. Loteria tokatu zitzaienetik etxe horretan esne mamitan bizi dira. Ukondoa eduki. Norbaitek zerbait lortzeko ezoizko laguntasuna edo entxufea duela adierazteko erabiltzen da. Froga gainditu gabe lanerako hartu dute. Ukondo ederra dauka horrek, txitean pitean. Zerbait sarritan edo askotan gertatzen edo egiten dela adierazten du. Zure lagunak txitean pitean joaten dira megaparkera. Erosketak egitera. Begitan hartu edo eduki. Norbaitek norbait edo zerbait gorrotatzen duela adierazteko esaten da. Begitan hartuta nauka eta ez dit ezer barkatzen. Lekutan bizi edo egon norbait edo zerbait oso urrun dagoela edo bizi dela adierazten du. Oporretan Pekinera joan nahi duzu. Lekutan dago horitxo. Babak eltzetik atera. Arazoak konpontzeko edo lan zailena egiteko gaitasuna adierazten du. Zure lagunaren laguntasunarekin ariketak ondo egitea lortu duzu. Zeure kabuz ariketak egiten ikasi behar duzu. Beti ez duzu izango lagunen bat babak eltzetik ateratzeko. Azer parea, karakola eta barea, guztiz antzekoak diren eta elkarrekin ibiltzen diren pertsonen bikoteari buruz hitz egiteko erabiltzen da. Miren eta Mireli oso lagun minak dira eta beti elkar daude. Azer parea, karakola eta barea. Gero arte lagunok!